eskaintza publiko berrizen inguruen izendako nasketa batzun arire, gure ardura adieraztera eta egiten batzuk ematera gatoz. Joan den urrian, Busturialdeko Ur Partzuergoak 13 lanpostu publiko berri sortzeko hartutako erabakizen aurrien, hainbat oztopo antzeman dire azken aste eta hileetan. Sektore batzun aldetik, publifikazio bidea trabatzeko alegin etengabea nabari da. Forma eta prozeduretan akatzen bat topatzeko zirrikitu guztiak probatzen ari dira. Helburua argia da. BUPek lanpostu berriak sortzeko martxan duen prozesua geldiaraztea. Baina testuinguru honetan izan dira gertaera batzuk asko arduratzen gaituztenak. Konfidentzialak edo Partzuergo barnekoak ziren hainbat informazio esku pribatuetara heldu dira oraindik ofizialki publiko egin gabe zeudenean. Ondoren, informazio horiek BUPen bidea oztopatzeko erabili izan dituzte esku pribatuak. Nola heldu zaizkie informazio horiek BUPeko ordezkari politikoen eskutik ez baldin bada? Baina are larriagoa iruditu zaigun gertaerarik ere izan da. Eta batez ere hori da gaur hemen salatu nahi duguna. Duela 3 aste BUPeko oposizioen lehenengo fasea egin zen. Hainbat herritar aurkeztu ziren Gernikako Jai Alai frontoian burutu ziren azterketetara. Eta dena ondo joazela azpimarratu nahi dugu hemen. Baina egun batzuk lehenago, Akuarbeko langile batzuk BUPekin edo bertako langileekin kontaktuan jarri ziren oposizio hauen inguruan zalantzak zituztela eta. Ara zer eta oposaketetara aurkeztu ala ez baian omen zeudela jakinarazi ziguten enpresak ahorkatu omen zielako ez aurkezteko. Eta aurkeztu eta plaza ateratzen zutenei, plaza hori esartzeko ere esan omen ziren. Hori gutxi balitz, berandu baino lehen oposizio hauek baliogabetzea ere lortuko zutela aipatu omen ziren enpresak, eta horregatik hain zuzen langileentzat hoberena zela ez parte hartzea oposizio hauetan.